Bueno, etorkizunaino, ez daki igarri ez. Etorkizuna egiten duzu gaur egungo lanagaz. Ez duzu egiten, bai, prebizioak eduki aldituzu, baina zure geroaldia gaurkoan egiten duzuna lanagaz da. Ez zuk esaten badiozu, bueno, zu zer espero duzu datorren urtean nadu. Aldo esango duzu, ez, biharreko partidoa gaur egunekoa, ez? Eta ekipo asko eta entrenatzaile asko eta dano. Nik uste dugu, prebizioak eduki behar direla, baina zure energia orain aldean ipine behar duzula, ez? Iragana ondo dago ulertzeko gauzak. Gero aldia ere bai prestatzeko, baina akiteko zer zeren, zer pasaden, nola heldu gera ona, eta zer pasa iraganean, eta ze exigentzia daukagun gaur, eta zein genuen momentu hartan, eta zelako pazintzaitu momentu batzuetan, eta zer gaitik ez daukagun gaur, eta, bueno, reflexio bat egiteko bakoitzak berea, ez? Horretarako ere gero aldia ona da. Guk koherentzia bat uste du mantendu dugula, ez? Esan dizut, onako urtea, bueno, uste dut txarrago, ze, uste dut ez dutz goberatzen ondo, baina onako puntuak edo puntuak itxeko genuen Marcelo Gas bigarren urtean. Ez genuen Europako fase grupo zai garo. Distantzia gitxiago genuen beko ekipoekin. Eta, bueno, gure konportamendua baia berdina izan zen, ez? Itxaron, lagundu, eurekin joan, eta heltzen direnean momentuak, datorren urterako zein uste dugun diren erabaki honenak hartu. Baina gaur nik uste dut, oin momentuan ez zela. Han momentuan ez zen, gero etorriko dira eta hartu behar dira.